2018an Euskaltzaindiak 100 urte bete zituen, mende bat euskara zaintzen eta honen normalizazioaren alde egiten. Izan ere, ospakizun horren baitan, jardunaldia ospatzen ari dira gaur eta bihar Iruñan, Baluarte Jauregian. Hizkuntza gutxiagotuak jagon, euskaraz bizi 23. jagon jardunaldia izenburupean. Gaur gurekin Sagrario Aleman euskaltzaina dugu, xehetasun guztiak emateko. Arratsaldeon. Baita zuei ere. Ta ongi etorri. Ba, eskerrik asko. Orduan, Baionan egin zenuten ere, jardunaldi ekonomikoa, Arantzazun ere, akademikoa barkatu, eta orain Iruñaren txanda. Bai, mendeurrena urte oso batez irailean hasi ginen eta bukatuko dugu urrian. Beraz, ari gara Euskal Herri guztian barna egiten ekitaldi diferenteak. Baditugu alde batetik ekitaldi edo jardunaldi akademikoak, gaur eta bihar eginen duguna bezala, jardunaldi artistiko kulturalak edo, horietakoren bat ere pare bat izanen dugu Iruñan, gaur eta bihar. Eta gero badire instituzionalak, noski azken batean ez dugu atzendu behar, gogoan izan behar dugu, lau hegoaldeko, Euskal Herriko hegoaldeko lau diputazioek sortu zutela Euskaltzaindia. Beraz, instituzionalak ere izanen dira, eta azkenik bestelako batzuk ere badira, argitalpen batzuk, eta horrelako komikiaren bat, dokumentalen bat, horrelako batzuk ere eginen dira. Beraz, denetakoa dira. Jardunaldiak akademikoak berez guri gehien dagozkigunak, nolabait esan, akademia bezala, Baionan hasi ginen, euskara batuaren inguruan, gogoan izan behar dugu, 100. urteurrena dela Euskaltzaindiarena, baina 50. euskara batuarena. Horregatik, hasi ginen horrekin, euskara batuarekin, eta bigarrena ere Arantzazun hildo beretik joan zen, Baiona izan zen nolabait, esaten dugu beti 1938an jartzen dugu euskara batuaren sorrera gisa, noski aurretik lan asko egina zegoen, mende hasieratik ere, eta bestetik 4 urte lehenago esan daiteke Baionan jarri zirela oinarriak. Hortaz, Baiona eta Arantzazu hartu ziren bi lehenengo jardunaldi horiek egiteko. Gaur eta bihar Iruñan duguna da sustapen batzordekoak eta jagon sailekoak. Jagon edo zaindu saileko horren barnean. Eta hori bi atal daudelako Euskaltzaindian Iker eta Jagon. Hori da. Bai, eta kasu honetan, bai. Bai, ez, kasu honetan, Jagon da antolatzen duena, eta Jagonen barnean dago sustapen batzordea, normalean, olako jardunaldiak antolatzez arduratzen dena. 23. dugu hau, egia da 23. diferentea dela, beste aurreko 22etatik, azken batean hau nazioarteko hau egin dugu, edo hizkuntza, euskeraz gain beste hizkuntza batzuen inguruan ere ari nahi dugulako, gu bezala hizkuntza gutxituak izan direnak. Hori, amankomunean guztiek dutena da hori gutxiagotuak. Hori da. Eta nazioarte mailako orduan ekitaldia da. Hoxe, bai. Euskaltzaindiek antolatzen duena, baina beste konbidapen batzuk egin ditugu beste hizkuntza batzetako adituekin eta hor lanean ari direnekin eta haiekin kontatuko dugu. Noski batez ere, etorriko dira Europako hego-mendebaldeko hizkuntzetako jendea da. Bai, Korsika adibidez ez? Bai, Korsika, Okzitaniera, Gallegoa, Katalanak, Frisiera zedo ari direnak, Italiako zenbait hizkuntzen egoeraz ere hitz eginen digu hango batek,
Ez dakit besteren bat uzten dudan, Belgika inguruan ari den beste hizkuntza batetakoa. Bai, osotara 21, ez? 21 hitzaldi dira, egia da, gero Euskal Herriarekin, Euskararekin lotutako zenbait hitzaldi bat direla eta beraz horiek hemengoak dira. Esan behar nuen nola gauzatuko diren jardunaldiak, baina nola gauzatzen ari da jardunaldia, dagoeneko hasi egin delako? Bai, hasi da eta nik zenbait entzun ditut, uste dut interesgarri izan dela, Mikel Zalbidek batez ere eman digulako ikuspegi bat jagon zer den eta euskaltzaindiaren egitekoa zein den. Askotan pentsatzen da euskaltzaindia dela arau emaile eta askoz gehiago ez da ezagutzen. Ematen du hortxe bukatzen dela euskaltzaindiaren lana. Beraz, hortaz aritu da pixka bat, bai euskaltzaindiek edo bai gure egoeran dauden bestek ere ze kezka duten. Ez da hizkuntza zuzen erabiltzearena bakarrik. Nik uste dut askoz gehiago da hizkuntzaren estatusarena, hizkuntzaren bizitzearena. Azken batean, horrengatik jarri dugu euskaraz bizi lelo horren artean. Azken batean, hizkuntza guziak biziko badira, iraunen badute, nahi eta nahi ez, hiztun horiek behar dute non hitz egin, eta gizarte horrek edo komunitate horrek euskara behar du, bere hizkuntza behar du, hizkuntza nagusi ez da. Hegemonikoa edo egunerokoan erabiliko dutena. Orduan, bizkat hau hasi da, esplikatzen jagon hori zer den, zer lan egin dituen euskaltzaindiak, zer egin beharko luken bere ustean aurrera begira. Gero Jon Sarasuak eman digu, azken batean Jon Sarasua Garabideren bidez izan da bai Hego Ameriketako hango hizkuntzak, hango hiztunekin eta hango hizkuntz komunitatekoekin harremanetan egon da, bai Afrikako iparraldekoekin ere, Amazijekin batez ere, bai Turkia aldean, kurdoen inguruan aztertzen, beraiekin harremanetan, lankidetza hori trukatzen, eta orduan hizkuntzen lankidetza edo aritu da Sarasua. Gero baditugu hainbat gehiago, azken batean kontuan izan behar dugu, hizkuntza gutxiagotu hauek asko behintzat, eta gure kasua hori da, mugaz bi aldetakoa edo hiru aldetakoa izan daiteke, ez da, Turkiera aipatu dugu lehen, baina euskararekin berdin dugu. Azken batean ez da lurralde, estatu barnean dagoen lurralde bakar batean hitz egiten, baizik eta gehiagotan gure kasuan. Orduan, bai, jarraitu nahi zenuen edo... Ez, zenbait aipatzeagatik aipatu ditut hiru lehenengoak, baina noski, honek... Asko dira. Hoxe, bai. Bai, eta helburu nagusiak sarea sortu ez alde batetik? Bai, hizkuntz akademien arteko nolabaiteko, nahiz eta orain harremanak izan, harreman horiek sendotu nahi dire eta nolabaiteko itun bat sinatu eta elkarrekin lotura handiagoa izan dezagun, aurrera begira pausoak bakoitzak bereak eman behar baditu ere, hiztun komunitate bakoitzak, nik uste dut, akademia bakoitzak, badirela elkarrekin aritzeko, elkar laguntzeko, trukatzeko, amankomunean jartzeko espazio bat badela hor, eta hortan ere ari beharko dugu. Bai, ere argitalpen digital baten aurkezpena egingo da, ez? Bai, bi izanen ditugu, azken batean euskaltzaindiak sustapen batzordea esan dut jagon sailaren barnean dagoela, eta sustapen batzordeak egiten dituen hiru lan nagusiak nolabait dira gogo eta batetik, eta horretarako jardunaldiak antolatzen ditu, esan bezala hau 23garrena dugu, baina gero egiten ditu beste bi lan garrantzitsuak izaten direnak, onerako eta txarrerako askotan,
esan edu lana ez da txarrerako, Bai. Hori egin beharra. Beste bi lan nagusi izaten da, bat begiratzea, zer lege, hizkuntz legeak ditugun, hizkuntzari eragiten dioten zer lege ditugun, Europan, Espainiako edo Frantziako estatuetan eta Euskal Herrian berean ere, zer lege ditugun hori ezagutzea. Orduan, lege horien eta arauak eta egiten dituzten beste dekretu eta hori denak nolabait hizkuntzari eragiten duten neurrian horiek biltzen saiatzen gara eta hor bilduma hori nolabait aurkeztuko da gure web orrian. Eta bestaldetik, beste lan bat, sustapenaren beste lan bat izaten da, gure kasuan euskarari eragiten dioten ekintzak edo adierazpenak edo hartzen diren neurri zenbait, nola eragiten dioten euskarari kaltetu egiten diote gehienetan, eta orduan horiek aztertu eta erabilera hori sustatzeko eta indartzeko ikusten dugu zer eragin duen horrek eta orduan informazio hori biltzen dugu eta euskaltzaindiak horren inguruan adierazpenen bat egiten du egoki ikusten baldin badu sustapen batzordeak proposatuta. Eta adierazpen horiek orain arte egun urte hauetan euskaltzaindiak egin dituen adierazpen horien bilduma ere izanen da hor web orrian. Nahiko gitarau osatua ez, aberasgarria. Bai, eta gero lehen esan bezala baditugu bi ekitaldi, jardunalditik kanpo baino jardunaldiekin batean egiten direnak, artistiko-kulturalak edo deitzen alditugunak, gaur izanen dugu 7:30 Baluarten berean. Mintzaldi antzestua edo nolabait deitu, Bernardo Atxaga eta Jose Cruz Gurutxaga aktore hariko dira, eta eginen dute, Martuteneko kartzelan egindako hitzaldia literatura zaharrari buruz edo nolabait esan da, euskal literatura zaharrari buruz. Ja hau eman zuten Arantzazun, baina nik uste du jende gehienak ikusi gabe izanen duela eta interesgarria da oso, jendea nahi baduan agertu, naiz eta jardunaldietan parte ez hartu, irekia denez, joaten alda ontara ere. Eta gero bihar, hau ere ari gara tokian tokiko kororen bat edo, eta Bilboko bat nolabait beti guzietan hor dagoena, bi koru beraz elkartuz Bilboko hori gehi tokian tokikoa, holako kantaldi bat ematen dute euskal kanta ezagunak kantatuz nolabait. Bai, azkenean... Eta hori 8etan izanen da bihar Baluarten. Hori ere ospakizunen barne sartzen delako. Hori da, bai. Eta pentsatzen dut hau ez dela izango jardunaldi edo hori zuen hitzordu bakarra etorkizunari begira gehiago izango direla, baina momentuz nahiko duz bai. Hilabeteren bat, ez dakit apirila edo baten bat bada ez dagoena jardunaldi akademiko bat, baina beste gehienetan badugu jardun akademikoren bat, eta bukatuko dugu urrian Gipuzkoako Diputazioan han hasi zelako benetan euskaltzaindia. Orduan, hor ekitaldi instituzional batekin eman entzaio amaiera Mendeurren horri, baina aurretik esaten dudan bezala, kasikilero badugu jardunaldi akademiko bat, ditugu ahoskera dugu urrengoa, segituko dugu dialektologia, gramatika, hainbat, toponimia eta... Bai, lan handia dagoelako azkenean, eta lan handia egin duzuelako egun urte ez dira gutxi. Bai, nik uste dut hori ezagutzera eman behar dela, eta hortarako balio dutela hauek, baina batez ere aurrera begira jarri behar dugula, eta aurrera begira zer egiteko dugun aztertu behar dela, eta hori egin behar dugula. Baina importantea da divulgatzea ere, lehen esan duten bezala, ezagutzera ematea zer lan egiten den. Horrekin geldituko gara, Sagrario. Eskerrik asko gurekin izateagatik eta hurrengora arte. Bai, zuei eskerrik asko.